eta orain dela 70 urte, hasi zen lehenengo eskolako eguna izan zen urriaren 11. Orduan, gaur bildu gara hemen urte osoko jendea, eta hemen gaude ospatzen, eta nahiko giro polita sortu da, eta oso pozik gaude. Egunean zehar, etorri da jendea, ikastetxea berriro bizita egitera, eta egon dira klasez klase, momentuak oroitzapeneko momentu politak berriro izateko, eta orain bazkalduko dugu, egon gara aperitibo bat egiten, eta orain bazkari ostean, egingo dugu, daukagu beste aldean, futbol zelaian jarri dugu musika, DJ bat daukagu, eta gero, txosna DJ, eta gero zazpirak aurrera, kasualidadez gaur orduñan ere ziklokros eguna da, eta ezin dugu zabaldu atea, eta gero zazpirak aurrera sartuko dira nahi dute guztiak, etorriko dira berriro, eta jaia izango dugu. Noiz arte, ez dakigu, ikusiko dugu.